Kaixo lagunak, azken asteotan, bizipoza egitasmoa osatzen duten elkarten mikrodokumentalak aurkeztu dizkizuegu, egunero, egunero. Behar bereziak, eskubideak dituzten aurrez, gaztetxoez, eta haien familiez eta lagunez osatuta daude elkarte hauek. Eta amankomunean lelo badute, munduak guztiontzat beharko luke. Haiekin batera bazkidetuta, euskalgintzan, hezkuntzarloan, herrigintzan dihardugun hainbat eragile ari gara elkarlanean. Katxiporreta, Algara Klom, Irrien Lagunak, Elkar Argitaletxea, Ikasi, Uezi, Ikastolen Elkartea, AEKA, ateak zabali daude. Euskaratik eta euskaraz ari gara. Informatzen, sensibilizatzen eta irri batez aldarrikatzen. Sinistuta gaude, denontzat izango dan Euskal Herri batetik ekarpena egiten diogula guztiontzat beharko luken munduari. Izan zaitez voluntario, izan zaitez babesle. Bizipoztu zaitezte bizipoza.eus. Munduak guztiontzat beharko luke. Gora bizipoza! Gora!